Egunon, Bartzelonatik, sententzia jakin berri da, kazetarien elkartean gaude, eta, bueno, filtrazioek esaten zutena baieztatu da, gutxi gora bera, Junqueras 13 urtera zigortu dute, Romeva Turull eta Basa 12 urtera, Forcadell 11 urte tardira, Forn eta Rull 10 urtetara, Sánchez eta Cuixart 9 urtetara, guztira ia 100 urteko kartzela zigorrak izango dira, Mundo Borras eta Mila berriz, desobedientziagatik zigortu dituzte, beraz ez dute kartzelara joan beharko. Egunon, hemendik aurrera jakinaren bezala erreakzioak espero dira kalean, alde batetik hainbat deialdi daude berehalakoak, bat da hemen gertu dagoen Omnium Kulturaleko egoitzara joateko deia egin dute, senidek ere prentxaurreko bat emango dute, senideen izenean prentxaurreko bat emango da hemen gertu ere bai, ikasleak kalera ateratzekoak dira, pentsatzekoa da komertzio ugari ere itxiko direla, eta arratsalderako espero dira segurazki mobilizazio handienak. Hainbat azpiegituratan jada goizean goizetik poliziaren presentzia oso handia zegoen, bai El Praten aeroportuan edo Sanseko tren estazioan. Hortaz ikusiko dugu jendearen improvisazio maila eta deialdien babes maila zein den, poliziaren erreakzioa zein den, hori guztia egunean zehar kontatuko dugu.